Baserritikan gero azokara, ekoizle, saltzaile, eta parte hartzen duten eragile guzti horiek posible egiten dute bertako kalitatezko produktuak zuzenean erosteko aukera izatea, ez? Horrek suposatzen duen guztiarekin, bai Tolosako herritarrak, bai izaten ditugun bisitari guzti horientzako. Sukaldariak daukaten garrantzi berezia, enbajadore bezala egiten dutelako, ezta? Eta babarrunaren produktu berezi honen, gurea sentitzen dugun produktu honen inguruan egiten duten lana ez da makala izaten. Bestalde, gure Kaiola elkarteak, herriko eragileak ere festan parte hartzeak egiten dute azken finean asteburu hau oso berezia. Bai kofradian eta baita elkartean ere belaunaldi berria datozte, eta gogor eta indarrarekin, aldaketak transizio egoeretan gaude, baina ideiak baditugu eta nik uste hemendik aurrera guzti hauek edo martxan jarriko ditugula. Esan bezala, azoka, azaroak 21 batean larun bata izango da. Goizeko 7:00 sukaldariak bertan izango dira. Goizeko 9:00 azoka postu ezberdinak izango ditugu. Babarrun elkarteak edo beraien postua jarriko dituzte, Triangulo plazan, eta horrekin batera babarruna, barazkiak, azak, eta babarrunaren ondoren dijoazten sakramentu guztiak edo han izango ditugu ikusteko eta nola ez, erosteko ere. Topiketik edo beraiek edo egingo dituzte tailer ezberdinak, babarrunaren ingurua, Maskuliniko Zenterreko ikasleak izango ditugu. 12 aurrera Tolosako kofradiak edo Tolosako babarruna edo banatuko dola Tolosara gerturatzen guztiei. Baskulinari Zenterreko bi sukaldari etorriko diala, bat Jao txinatarra eta bestea Jose Antonio Labe peruarra. Eta behaiek pixkat egingo dutena izango da Tolosako babarrunarekin, ez? Beraien herriko bi errezeta sukaldatuko dituzte, peruarrak, Sudamerikak, babarrunan daukan indarra, ez? Eta izan duen oinarri guzti, transmititu nahi izango du oso errezeta oinarrizko batekin. Eta txinatarrak berriz, pixka bat, babarrunaren geroa aztertuz, ez, hau da, oinarri batetik, onorantz joan behar garen transmititu nahian, beste errezeta mota bat egingo du. Epaimaikideak izango diala Aizpeagonaga Xarma jatetxekoa, Sona Etapa sukaldaria, Imanol Zubelzu babarrun kofradikoa eta bik blogari izango ditugu, Susana Tarazona eta Sara Luengo. Ordu bat kaldera jakingo dugu zein izango den aurtengo babarrun honena. Ordu batak eta laurdenatik aurrera babarrun honenaren enkantea edo jarriko. Enkante honek beti du proiektu zehaz bat du atzian, aurten edo fundazio bat sortzen den diru hau edo bideratuko dugu fundazio Tolosan sortu den fundazio berri batea. Bere izena aurkizuna da, Ekuadorren edo Santo Domingo de Taitzen, hor umezurtz dauden ume guztiak eta kalean dauden ume guztiak beraiek hartu egiten dituzte. Goizean zehar lehiakide batzuk egongo dira sukaldatzen babarrunak, trianguloan, eta hori hasiko da 8:30 emango zaio hasiera lehiaketa horri, eta ordu batetan bere produktua, bere babarruna sukaldauta entregatu beharko dute epaimahaiari. Aurten berrikuntzetako bat, lehen urtean adibidez eduki genitun 35 lehiakide apuntatu ziren lehiaketarako eta geneuzkan 20 plaza. Eta pixkat jende asko giltzen zen kanpoan, eta aurten udaletxeekin batera saiatu gea lehiakide kopura handitzen eta jarri dugu 28 lehiakideetan. Bertsolariak eta txaranga ongo dira gunea girotzen eta taberna txiki bat ongo da lurlanen laguntzarekin. Lehiaketa eta gero egiten da bazkari popular bat, txartelak daude salgai oraindik 25 eurotan, eta aurten beste berrikuntzatako da, jende gaztea ere animatu nahian bazkari hortara, badauzkagu aurrentzako menuak 12 eurotan ere. Postretan emango dia sariak, lehiaketako sariak, eta horiek dira lehenengo saria izaten da 200 euro txapela bat eta garaikurra, bigarrenantzako 200 euro eta garaikurra, eta hirugarrenantzako 100 euro eta garaikurra.